1981ean Joseba Bizan exiliatu behar izan zen, bere kontra beste batzuk torturapean emandako adierazpen batzuk egonda, eta bera ere atxilotua eta torturatua izateko arriskuaren aurrean exiliatu behar izan zen, lehenago Ipar Euskal Herrian, gero Brasilen, eta zehose frogatzen bada, 1981tik aurrera da, Joseba Bizan saiatu dela bere bizitza regularizatzen, bere bizitza berriro osatzen, berriro eraikitzen, normalizatzen, bere alabarekin, bere emaztearekin, eta berak daukan lanarekin, hezkuntzan lan egiten baitu. 2013an atxilotua izan zen Brasilen, dokumentazio faltsua edukitzeagatik, horrengatik ipinitako zigorra kumplitu zuen, komunitatearen aldeko lana, asilo politikoa eskatu zuen eta askatasunean jarri zuten, horretarako neurri kautelar batzuk ipinita, Brasileko gobernuaren kontrolpean, eta esan behar da, bat, zintzoki bete dituela neurri guzti horiek. Hau gertatuta, orain dela gutxi jakin dugunez, Mariano Rajoy egon da Brasilen, eta bisita horren ondorioz, Joseba Bizan atxilotua izan da. Eta horren inguruan, gertakari horren inguruan, bi balorazio egin nahi ditugu. Lehenik eta behin, Espainiar gobernuari begira balorazio bat, etaren armagabetzea gertatu, eta gutxira, hau lehengo atxilotua, lehengo atxiloketa izan da, eta hau oso larria iruditzen zaigu, izan ere, pentsatzen dugulako Espainiar estatua egoera berri honi errepresaliekin erantzuten diola. Gizarteak bakea eskatzen duenean, Espainiar estatuak errepresaliekin erantzuten du. Gizarteak normalizazio politikoa eskatzen duenean, Espainiar estatua normalizazioaren etzai bezala agertzen da berriro ere. Bigarren adierazpena egin nahi diogu Brasileko gobernuari, esateko ez jausteko errepresalien estrategia honetan, ez jausteko Espainiar estatuaren gulpil zoro honetan, eta bilakatu dadila bakearen normalizazio politikoaren aldeko agente bat. Eta zentzu horretan, eskatzen dioguna zehazki Brasileko gobernuari da, Joseba Bizanen askatasuna bermatu desan eta bere bizitza normalizatzeko eta erregulatzeko baldintzak sortu ditzala. Hoxe bera eskatuko diogu konsulari orain egingo dugun bilera honetan.